Badie 3 aste Cemento Rezolan enpresak 56 langile kaleratzeko erea martxan jarri zonetik, langileek ekainan 28tik greba mugagabeen daude, esan, miresgarri edala iten nahi dien burruka, egunero kalen, egunero lanpostu horien defentsan aldarrikapen ezberdinek iten, enpresakin 4 bilera egin ditugu, eta atzo lehenengo aldiz, langileek iten nahi dien borrokai esker, enpresan aldetik jarrera aldaketa bat egon zan, aukera bat zabaldu zen kaleratzei gabeko voluntarioa izan aldan prozesu bat irikitzeko, eta enpresak hartu zon konpromezua izan zen hurrengo bilerako proposamen hori zehaztekoa.